Baionan egon ginenean, hartu gendun, Gotzainan Bizkaiko, han alkartu ginen 15 bat apaiz gazte. Aldegindakoak errazoite ezberdina, baina klandestinidadearekin lotu da. Eta Zirarde uste du zala, eta Zirardak karta bat idatzi zigun, Baionako apaizarekin hitz egin zutela zerbait, guri bertan Bizkaiko eleixa baten egon beharrean bertan egoteko. Eta orduen guk ez gendun hartu. Aprobat ja, eleixatik aprobat erreta, eta gero beste jente asko esilioan, eta guk txantxullo hori. Eta esan gendun ezetz. Eta orduen eleixagatik aprobat urrun. Baina Durangora joen, eta joen izanean, eneki ez zer egin, zer egin ez. Apaizaren gana, Gotzainaren gana joen puesto baten bile, deskartatuta, hori denuen. Etxera joen, eta nire amarentzat, oraindikan apaizan itzan. Kristo, eta hori izan niretzat lotura, gogorra. Nola esan enekien, eta noizbeinka salesaz, frantzesak eta gero salesaz, joeten hitzen lotzatuta alderdi batetik, burumakur, mesa bat ematen, amaren kerizpeak lutzatuta, ez? Ze seminariotik irten orduko, nire amak, kuartu txiki bat zegoen, etxean, hogea sartzeko esan, eta egin zidan bera despatxo bat niretzat. Ze beretzat nintzen ni bera arro sentitzeko semean, apaiza. Gero, enekienik, Kristo, lanian hasi, baina nola. Etxera joeten izen eta nire anaiak, jaten zuten, jornada partida bitartean baskatzen. Ni lanik enuen egiten, horri hilabete terdi, eta egon itzen lotzatuta, Kristo, eta joeten itzen baskatzen, anaiek eta baskaldute gero bakarrik. Ezin nuen korapilo hori. Eta alako baten, ez dakit, horrela nauela artega zer, deitu zidaten, ez dakit, Gernikatik Gabika kartzelan zegoen, eta Gabikak esan zidotela, habla con Imanoli, entonces, hor zegoen Gernikan kristaua, baina eleixara ezirena joeten ja, apur bate, eleixatik urruntuta. Baina taldea horren artean diskusioak eta erabakiak eta dute besteak. Eta Imanoli deitu. Eta orduen, bueno, esan nuen. Eta esesko enuen esan, eta hauren artean bat zegoen koloniales arana. Kasa banatzen zuen Gerniken, Lekeition eta bitarteko herrietan. Eta hortik aparte, edariak, koñaka, galletak eta dute beste. Eta, esan zidaten, bueno, Gernika basatoz eta lanean jarraitu behar nahi badezu, lehen bezala, lana daukazu eta nagusiak etxe bat du utzik. Eta etxe horretara, niretzat izan zen, arnasa hartzeko ez. Eta Gernika gonitzen,